Jeśli to tam inien widzieć, dolże niebo włożyć. Cecilia m'a dit Marchand. Bai, ni naiz. Zer nahi duzu? Laguntza behar dut. Inkesta bat egiteko. Bai, ulertu nuen. Baina ez dut gehiago lakorik egiten. Arazo gehiago ditut azken aldietan. Ez duzu ulertzen. Otoi. Mehatxatua naiz, nire bizia lan diren da, diendak gezurra erraten dit. Ez dira lehena, ez dira azkena ere, eta badira ospitaleak beroentzat. Jostuki. Hogei urte ospitalean pasa ditut eta orain errealitateak nire aurpegira zartatzen du. Aber Zuzira. Zuzira Jenofa. Chut. Kamarak bat direla edo mikroak. I mean, really? Eta zeiten duain beste denbora koman pasatzea. Jostuki. Zakin nolako man erori nahi zen, ez naiz deusetazo joitzen. Dudan oroitzapen bakarra, da gizon bat, bere autoan zela, gauzak kargatzen zituela eta ahma bat bazuela. Ados. Lagunduko zaitut. Informazioen bila joanen naiz. Baina kostu bat ukanen du. Nire aitak dirua badu. Ez dut dirurik nahi. Ez duzu minitel bat etxean? Uste dut baietz. Zergatik? Gaur egun, egiazko darkoeba hor aurkitzen da. Beraz, zure minitelaren beharra daukat. Ez deus lehtu baina ados. Berdin. Deitzen zaitut informazioak ditu dalarik, eta otoi beste aldean ez etorri hola mozorrotuta. Bilakatuko naizela. Bideren ausartzen dira. Zai, nire mediatofero jarazi dut. Ja, patapaz, tepen, paz, ziten zu hemen. Zipka gela hori egesabatu nuen. Nor zira zu Jack Sparrow. Aizu, mak ikusitu berik. Zazek norziste. Ni hemeniz musika egiteko, soinua egiteko. Bimak ilartu eta zuen kaka kanpora. Zergatik kaka egiten duzu? Norziste zuek biak. Kusiziste zuen estilo horrekin hor. Diarik musika tresma tukitu duzuzuk. Kanpora orain, gaztetxak ez duzuen beharrik. Zu, me... Otok, barkatu lagunak trabatzea, baina bulegotik soinua entzun dut. Arazo bat baduzu ere, bada? Bai, dantziz punjek eta ziltzuzek ene lantokiak zen edate. Zer da zuen izena? Josebab, The Green Foundation. Bat... bai, hor ziste, erreserbatu duzue. Bai. Posible, mezu bat utzi nuen mezutegian finkoan. 2005-etik ez dugu, orain dena trebian da. Utzazu, magaz. No, me... Ikusi duzu beste pitoa hor? Zer da, bera? Lasai. Badut berrian bat. Baditut lagunak makean eta berdin jotzen alginukean. Makean? Bai, bada misterien eguna. Baina existitzen da hori. No, me bikain, uste duzu loja kokatan aitugula, champagne, foie gras, kali, tutti quanti? Kalimotxoa, bai. Ebe Jenofa, zutaz biziek egon naiz. Eta nahi duzu aita bi deitzea? Ez, baina melotopari bat zurentzat.
Home hori da zure lehen smartphonea, beraz enerbatua zirelarik ez bota, otoi asko jada. Eta, bon, askifite ikasiko duzu. Ebe mi esker. Deusetaz. Eta aplikazio bat ezagri dizugu, Tinder, jende ezagutzeko, baina seksualki. Ebe mi esker. Jenofa, elementu berri batzuk atseman ditut nire inkesta denboran. 1989ko polizia departamentuaren deialdiak berreskuratu ditut. Eta zure istripu gauean, pertsona batzuek errusiar gizon bat ikusi dute bere autoa drogaz kargatzen ari. Uste duzu edo zein lotura duela zure istripuarekin? Segur baietz. Zuntza bitxi bat amizatzen ari zen hor. Sobietar ustel horiek. Nire ustez, ikusi behar ezenuen zerbait ikusi duzu. Eta horreitik istripu haukan duzu. Bai? Konspirazio internazional baten zentroa naiz. Libizia landierrean da. Komunista txarrak. Jenofa? Zure istripu gauean, komunismoa 8 urte lehenago desagertu zen. Hortan bego, nik nire lana bukatu dut eta zuk zure lantzunak baituzu. Zer hortan bego? Nire bizia landierrean da, nire eskuritatea okupatu behar zira orain, Ez dut bukatu zurekin. Saiatuko naiz elementu berri batzuen atxemaiten, baina jadanik aspertzen dauzu.